Kaixo, honako bideo honetan laua ataza landuko dugu. Laua atazan eskatzen dena da pixkat ebaluaziorako tresna digitalak azaltzea da. Tresna digitalak baina ikasleen aurre ezagutzak neurtzeko. Ados. Guk aurkeztuko dugun tresna digitala Google Forms izango da. Aurre ezagutza neurtzeko Google Forms erabiliko dugu. Ikusten dugu oso erresa dela, guk irakasleak prestatzen ditugu formularioak eta luzatzen dizkiegu ikaslei. Modu honetara iristen zaie korreora adibidez, eta bertan bete dezakete formulario hau modu simple batetan. Momentu baten edukiko dute erantzuna eta jakingo dute beraien nivela non dagoen. Eta hortaz aparte, irakasleak ere ikusiko du eh, egindako, egindako lana eta ikasle hori nola dagoen. Vale? Tresna digital hau oso erabilgarria da, asko horresten ditu aurre ezagutzak neurtzeko moduak, eta teknologia hau erabiliaz eh, lortzen dugu ikasleak modu lasai baten bere aurre ezagutzak zeintzu diren jakitea. Eta irakasleak ere modu honetara ikusten du ikasle horren nondinorakoak nora dira. Oso egokia ikusten dugu honetarako. Vale, eskerrik asko.